Egunon, oraingoan analisi matematikoarekin jarraituz, definizio batzuk aipatuko ditugu derivagarritasunari buruz. Bueno, orokorrean esango dugu f funtzio bat derivagarria dela a de tarte irekian, tarteko puntu guztietan derivagarria bada. Tartean geratzen dian, barruan geratzen dian puntu guztietan derivagarria bada. Bueno, zer gertatzen da a b tartea itxia baldin bada. Bueno, f funtzio bat derivagarria dela esango dugu a b tarte itxian, baldin a b tarte irekian derivagarria bada eta haren eskubitik eta beren ezkerretik derivagarria bada. Azkenik, funtzio baten bigarren derivatu edo bigarren mailako derivatu deitzen diogu f'xen funtzio derivatuari. Funtzio horri f bigarrena x izena ematen zaio, ala f hirugarrena, f laugarrena, horrela n garren funtzio derivatua kalkulatu arte.